Hola, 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 ez bardin? Gazu egon. Gauzak jakitzeko lehen nintzen behar da, maitira. Gehiago ez? Bota, bale, hori botatzen. Iron fixaren paperarekin zalantzak daude. Oso ondo beste aldean, bai. Errefusa! Eta hemen badekogu errefusentzako edokin jontzirik? Ez. Gorria txartu margotuta dago. Hori organikorako da. Bota behar duzu, hango grisera. Venga, eta gero, jogu aurkitu dugu bebai zer gehiago. Zer dugu urdinean? Papera, eta nora bota behar duzu? Venga, baba. Ze, poltza urdin hori plastikoa da. Poltza urdin hori nora bota alduzu, Ismael? Eta ze kolorea dauka? Poltza hori, bota behar da horia. Hori da, oso ondo. Urdina izan arren,